Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Kaixo, Leire, egunon. Egunon. Bueno, presenta iguzu pixkat zure burua, nortzara, nongoaztara? Bueno, pues Leire naiz, hemen txantrakoa naiz. Bueno, ikusentzun gradua egin dut, goi mailako zikloa, Gasteizen. Eta hori, pixkat. Eta orain txantrean bizi zara? Bai. Eta hemen txantrean, zertan ari zara ikasten ari zara, lanean? Bueno, ikastenago baino kanpoan. Orduan, pues, urtean zehar kanpoan nago, orain eskoriatzen egongo naiz, bizitzen, eta hori, ikusentzun karrera egingo dut. Bueno, eta, bueno, konta iguzu pixka bat, zure abentura non ibili izan zara? Ba, egon naiz orain hiru hilabetez Maltan, graduko praktikak egiten Erasmusean. Eta, zergatik joan zinen Maltara? Ba, genituen hainbat toki aukeratzeko. Eta, dibidez, nik guztoko nituen tokietan eskatzen zuten ingeles maila altuagoa, eta nik ez nuen hori. Eta italiara dibidez ez nuen joan nahi egon aizelako jada, orduan aukeratu nuen Malta, eta hori. Bueno, eta Maltan bertako jendea, sozialki eta ekonomikoki, nola bizi da? Ba, bertan ekonomikoki, bizitza da hemen baino garestiagoa. Nahiko garestiagoa, baina ez dituzte luxuzko etxe askorik. Nabari da asko, badago pixkat pobrezia gehiago, entre komillas, etxeak badira pixkat hori. Zirain luxuzkoak hemen bezala, baina bueno. Eta zu bertan, hemendik joan zinen, txantreatik, bai. Eta iritsi zinenean, nola egin zenuen etxe bizitza lortzeko eta prozesu hori, nola izan zen bakarrik joan zinen, edo? Ez, nire joan nintzen Gasteizen ikasten nengoen ez, joan nintzen beka batekin, non jaten ginen Euskal Herriko, bazen Euskal Herri mailan, beka hori, eta bilatu ziguten, joan ginen 12 pertsona, eta bilatu ziguten pisua eta dena, gure artean, pisua konpartitzeko. Eta hori, gurila ematen ziguten bilatua pisua. Eta zenbat, ordaindu zenuten pisua hartzeko gutxi gora bera, garesti izan zen, merkea? Ez den oso garestia, gainera hori hartzen ziguten bekatik. Orduan, guk deporzi ez genuen hori ordaintzen. Bale, eta bertako etxeak nolakoak dira? Pues, badira, hori badaukaten hartuta arabiar kulturatik. Horban badira oso planoak, ez dituzte teiatuak puntan hemen bezala. Dira dena superplanoak eta oso baxuak. Eta Maltako bizimodua nolakoa da? Jendeak ze mentalitate bat duen nola antolatzen dira? Hori da, hemengoa bezala gutxi gora bera, jendea bai. Ez da asko aldatzen beren... Ez, osantzekoa, bai. Bale, eta egin zitzaizun zerbait deigarria bertan. Hemengoarekin konparatuz, agian ara iritsi eta zerbait ez berdina edo zerbait deigarria hola berezia? Simaz, pues igual gidatzeko era, ze gidatzen dute oso gaizki. Baina, hemen konparatua, baina beraien artean konpontzen dira oso ongi. Orduan, karo, ez du iristen zara horra, eta gidatzen dute oso azkar, oso zakar, eta karo, baina gero ja ikusten duztu dela beraien gidatzeko ira, eta pixkat arraroa hori, baina... Thank you.
Maltan, Maltako bizimoduan, osea, beraiek bestaz ateratzeko edo divertitzeko eta hola zer ohitura dituzte, osea, herri bizia da edo bada gehiena egunean zehar, ze beraiek da, osea, pues esnatzen dira oso goiz eta ere oheratzen dira oso goiz, dendak eta ere izten dituzte pues arratsaldeko 5 aldera. Eta bueno, igual arropa dendeak dendek ordutegia luzatzen dute gehiago, baina osea, pues 7 aldera ja dena itxita. Eta juerga adibidez, osea, pues bai, pues toki guztietan bezala. Hori, pues bueno, oso ongi ere, osea, normal. Kalean dago hemen bezala, osea, diot badago ohitura poteatzeko eta kaletik egoteko beste egiten edo zona turistikoetan bai. Baina igual herri txikietan eta auzo txikietan, ba ez hain beste, osea, ez da jenderik ikustenia. Eta hori. Eta beraiek divertitzeko eta hola zer egiten dute? Ba, guk adibidez, ezagutu dugu, bueno, pues laneko jendea eta pues hondartza asko eta batzuek egiten dute askok egiten dute surfa. Osea, ez dago latu handirik, pero bueno, pues surfa egiten dute alduten moduan. Eta gero ere asko gustoko dute skatea egitea. Eta bertako jendea irekia da, itxia da, nolakoak dira? Bueno, osea, badute karakter fuertea. Osea, ez duk adibidez, jo que se, autobus hartzerako orduan, karo, zuristen zara berria beste toki batera, eta galdetzen duzu, pues, toki batera joateko ez autobus hartu behar duzun, eta erantzuten dizute pixka bat, pues, borde edo, ez dakit nola esan, osea, gainera guri txokatu zegoen, ze toki turistiko bat izateko, badira nahiko lehorrak, osea, hitz egiterako orduan eta... Eta relazionatzeko zaila da, beraiekin edo? Bai, osea, pixka bat, bai, ze hori bada daukate, pues, karaktera fuertea, eta pues, pixkat, badira pixkat itxiak. Eta Maltan, 3 hilabete hauetan, bidaiatzeko denbora izan zenuen. Bai, bai, bai. Konta iguztu pixka bat zure bidaia. Pues, a ver, osea, Malta da nahiko lurralde txikia. Osea, da, Nafarroa ez dala, gutxi gora bera. Orduan, pues, 3 hilabetetan, ematen dizu soberan, oso ongi ikusteko. Eta guai bidez mugitzen ginen 12 autobusez, orduan gara bus, eta astean zehar ba, gemintzal korrika, osea lanean, orduan pues, bakarrik aste buruetan egiten genuen turismoa, eta hori osea, ikusi dugu herrialde osoa. Eta horrela leku espezialen bat edo gomendatuko zenuena joateko, eta asko gustatu zitzaizuna? Pues ni gustatu zitzaidan asko Blue Lagoon dela montatu behar zara txalupa batean bezal, bueno, txalupa batean, eta sartzen dizute amildegien barruan kobazulo batzuetan bezala ikusteko, eta ura da super urdina, oso, iluna, osa, oso urdin argia, eta ikusten da pues, azpikoa super ongi, osa, da oso toki polita. Eta, bueno, gaitz aldatzen pixka bat, zuk praktikak egin zenitunean, nolakoa da bertan, osea, esan nahi dut, zorintasun asko dago han nola egiten duten lana, edo zuk izan zenuen esperientzia, zuk uste duzu ezberdintasunak badirela, edo nolakoa da? Ni uste horretarako ezetz. Osea, nik adibidez praktikak egin nituen produktora batean, eta nik uste, osea, nahiko antzekoa dela hemengoarekin, konparatuz. Eta atzerritarrak nola hartzen dute edo zer joera dute atzerritarrekiko? A ber, pues izaten dute, osea, guai bez lanean, pues bazuten oso kontutan, ba ginela kanpokoak, eta adibidez, pues hori, pues ingelesa hitz egiterako orduan, mantxo, osea, kontutan izaten zuten hori, pues kanpokoa zinela eta hori, pues gauzak dendetan edo gauza galdetzerako orduan ere ikusten zuten kanpokoa zinela, eta azaltzen zizkizuten gauzak, pues hori, poliki, mantxo, zukon giulertzeko, osea, hori bai kontutan izaten zuten. Bai. Eta bertan, janaria adibidez, ezberdina da, nolakoa da? Pues hori, dagoenez, Italiaren ondoan, daukate, osea, janari tipikoak dira pasta.
Osea, pues italiati, italiar kulturatik hartuak. Eta zerra janari espezialen bat badukte hor bertakoa? Bai, baituzte, bueno, baituzte nahiko, osea, bai, baituzte guri erakutsi zizkiguten lanean ediz batzuk, deitzen zirela pastitzi, zirela hojaldre modukoa, eta barruan gazta. Bueno, gazta edo aukera ez zen ez dakien zu nahi, nahi zenuena. Eta gero ere postreren bat ere bazuten tipikoa. Eta bai, eta gero bestea pues, pasta gehiena. Zordan, ez berentasun asko ondatu zenuen zentzu hortan, edo dieta atletik etzen aldaketa handia izan? Ez, osea, ez, hombre, jaten dute guk baino pasta gehiago, baino hori. So, bestela antzekoa bai, bai. Eta bertan zinela, bueno, hiru jabet izan zen, baina hemendik zerbait bota zenuen faltan edo norbait? Ez. Osea, pues, igual, pues, hombre, pues, familia lagunak, pero bueno, hiru jabetetan, pues, ez dizuain besterako denborarik ematen. Gainera gero, pues, etorri zen familia ere bisitan, orduan. Osea, zure familia ara joan zen bisitatzera? Bai, etorri ziren gurasoak eta nahia aste bat. Eta aprobetsatzeko ere ez, bertan hori, zinela eta hori, laporak hartzeko. Bai, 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 bai. Gogorra, bueno, gogorra. Osea, claro, pues hiru hilabetetan ez dizu denbora askorik ematen pixka bat, pues hori, errutina hori aldatzeko. Baino, hombre, pixka bat aldaketa bai. Zean, pues egon naiz bizitzen beste bost pertsonekin pisu batean, nire adinekoak gutxi gora bera guztiak eta hori, eta gero berriz, pues etxera bueltatzea gurasoekin, anaiarekin, pues pixka bat. Eta itzuli nahi duztuan egin zenituen lagunak edo osea itzuli nahi duzu Maltara berriro ere? Ni itzuliko nintzake gustora, bai. Ze gainera geratu ziren bertan bi lagun ze gustatu zitzaien izugarri tokia eta bilatu zuten lanan eta geratu iran uda osoan lan egiten. Ordan beraiek bisitatzeko agian aukera izango duzu edo? Bai. Eta gustatuko zitzaizun. Jo, bai, bai, bai. Eta, hitz batean edo hitz gutxitan definitu beharko bazten zure bidaia, nola definituko zenuke? Ba, ez dakit, igual ikasketa. Ez azkenean, pues, bazaude etxetik urrun, osea, karo, hemen, nahiz eta Gasteizen astean zehar bizitzen egon, azkenean banago etxetik urbil, osea, ordu batera, eta, bueno, pues, edo zein arazo egon da, pues, baude gurasoak laguntzeko, lo que sea. Baina han, pues, ba, zaude oso urruti, eta pues, ikasten duzu arazoak zu bakar konpontzen, eta, pues, igual hori ikasketa, edo. Eta, Malta, saldu beharko bazenu, nola salduko zenuke? Pues... oso guztitxua, hori... osea, ondartza asko, juerga ere, juerga asko dago. Eta... bai, pues, hombre, pues ingelesa ikasteko ere badagoela oso ongi. Bai. Beraz, osea, esan dezakegu agian Maltara joatean naiz eta lana egiteko edo praktikak egiteko, bueno, azkenean lana egiteko
izan da ere, osea, leku bat turistikoa edo oporretara joateko dela gehiago, ez? Osea, denboragatik eta hondartzagatik hori. Bai, ze, eta gainera ere, pues hori, badelako oso herrialde txikia eta ikusten duzu oso azkar. Orduan, pues bueno, pues igual hobe oporretan joatea edo bai. Da, ba, daukaztu anekdotaren bat, ola konta guztu anekdotaren bat, oroitzen duzuna berezia edo markatu dizuna. Pues, a ver. Pues markatu zean, bueno, ze banatu zizkiguten pisuak ja, osea, hemen egonda. Eta jarri zituzten gu baginen 12, pues beste 11ak bi pisutan eta niri jarri zeaten beste pisu batean ni bakarrik. Ta claro, beraiek zeuden pues guztiak elkar, osea, sei pertsona pisu batean, bost beste batean. Eta niri jarri zeaten vietnamita batekin, bi alemanekin, no, bi holandesekin eta aleman batekin. Eta, pues karo, iritsi nintzen, ikusi nuen panorama, eta, osea, eskatu nuen pisu zaldatzea, ze badaukate beste bizitza erritmo bat. Osea, azkenan, pues, gu hemen ohitua gaude, jo bese, astean zar igual 9etan etxera iristeko, eta beraiek igual, zortzetatik bat zera lamaten ja lotan. Eta gara, pues, iristen zara etxera eta ke haziz. Ja, eta hizkuntza aldetik zuk zer hizkuntzetan hitz egin zenuen han? Ingelesez, beti ingelesez. Eta hortan, bueno, imaginatzen dut ingeles maila batekin joan zinen edo han ikasi zenuen ingelesa? Ba, ni joan nintzen, bueno, egiten dizute azterketa moduko bat joan aurretik, zure mailek usteko, eta beste bat itzultzean, ea maila hori hobetu duzun edo ez. Eta ni abidez, joan nintzen hemendik abi batekin, osea, ez dela ezer. Eta itzuli naiz bebi batekin, osea, pues hori igo ditut bi maila, eta izan da dena, osea, ez ditut klaseak eman ez deuz, bertan, izan da dena, pues hori, pues azkenean, osea, geratzen zaizun gauza bakarra da ingelesez hitz egitea. Orduan, pues, ikasi behar duzu, bai, bai. Eta zuk, zuk zertera dedikatu nahi duzu? Osa, kamara izan nahi duzu, edo... Ba... A ber, gustatzen zaitu orokorrean guztia. Edizu izan ezik guztia. Baino gehien bat, gustatzen zaitu asko gidoiak idaztea. Eta orduan. Adibidez, zuk uste duzu bertan izango zen neukala aukera lana egiteko edo adibidez oso ezberdina da hemen ikasi duzunarekin, nola ikusiko zenuke hori? Ba, nik uste dutan, osea, gidoilari bezala ez. Nik uste ez. Osea, igual kamara bezala bai. Osea, ni ez hori, ba, nengoen produktora batean eta beti bazukaten lana. Orduan, kamara bezala bai, baino nik uste gidoilari bezala, osea, ez, ez. Eta, bueno, zuk esan diguzu, zuretzat azkenean hemen Txantrako zara, Gasteizen egon zara bizitzen, baina, bueno, asteburuak eta bueltatzen, eta Maltan hiru hilabete pasa ondoren, zuk nabaritu duzu mentalki ireki zarela, zure burua pues, ireki dela pixka bat, eta agian beste esperientzia bat egingo zenuke kanpora. Osa, erraiztu dizu horrek, edo... Nik bai. Osa, egun nuke joango nintzateke berriz, beste dogiren batera, edo... Osa, baino bai. Osa, azkenean, pues, osa, ikasten duzu. Bai, praktiketan, bai, eta, jo kese, pues hori, pues, konbibentzea beste pertsonekin, beste realde bateko jendea ezagutzen, bai. Ben, zerbait horrela eramaten duzu Maltatik berezia hori oroitzean, zure buruan zerbait aldatu dela anotatzen duzu? Osa, digamos, ea egon den aldaketa bat Maltara joan baino lehenago eta Maltara... Bai, nik uste bai ez. Maltan egon ondoren. Bai. Eta zer izan da? Pues, a ber, eske ez dakit zehatz zer esan edo nola azaldu, baino... Bai, ez dakit, pues... Adibidez, jo kese, pues hori, etxean, karo, azkenean bazaude, zure adineko beste bost pertsonekin, eta, osea, esan nahi dut egiten dituztela zure akats berdinak edo, bueno, osea, pues azkenan ikasten duzu hori, pues hori, akats horiek, osea, jo que se, hemen gurasoekin etxean, pues norbait egizaten du akats hori, igual montas el pollo del siglo, baino, jo que se, pues
han bazaude, osea ikasten duzu ere bestek dituztenak atxak onartzen, esan nahi dut. Edo egiten dituztenak atxak onartzen. Osea, konbibentzia hori... Bai, osea, bai, hori da. Bueno, ba, Leire, mila esker. Zuei. Eta zure denbora gatik, eta bueno, ongo gara. Bai. Xaloa Telebista, zure eskura. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.